Izana eta izena, gugan ikusten dutena, zein da honena eta altuena, zein da ederrena. Ez da ikusten barrena, eta hori da problema. Ispilu baten agertzen alda benetan garena. Ispilu baten agertzen alda benetan garena. Jendea zer pentsatuko, kezkatzen hasi orduko, benetan garen hori galtzen da guztiok lekuko. Motxilarekin zetruko, kiroa ez bada gertuko, burua igual baina gorputza ez da nekatuko. Burua igual baina gorputza ez da nekatuko. Burua bina aburu, ispilu aurrean zer beke eta zer diru konpuru. Itxura bada helburu, ulertu gabe seguru, motxila hori bizi osoan eramango dugu. Motxila hori bizi osoan eramango dugu.